Zer dago hor, Jontxu? Hori moztu? Hori gogorri jok. Hemen plantako gozak, anez eritxaten, bai? Moztu. Bai. Torri, Xabier! Moztu bat, jaia. Zizu bat. Nikabe. Bat moztu da. Hori, bai. Aboz. Xabier! Torri! Aia, Zer? eneskara jarriko zezazez eta gurruntz. Bai. Hone bau jarri, bai. Usteltzen nazik ez dau. Bai, bai, jak. Arrakala bat ikusi dut. Bai. Baina kanpun ikusi dut arrakali. Kontu Jontxu kendu makili Xabier ez tezin jauzi? Juju. Hau da, makilen sudurre. Makilen sudurre. Makilen zurrok hori? Bai. Venga, ia. Makilean itxikotu. Ui, nor jauzin jok. Uste zuate geldik jotie gatsa dela, batu bat entzat. Ia, venga, aurrera. Ahaha! Ia, zeik agur. Agur.